etorri. Bueno, ongi etorri baino, ongi etorria ni zure etxera. Bai, ongi etorri. Josebe Blancorekin gauden, Pikuni eta Baserriko artzaina da bera, eta, bueno, aste honetako txapeko protagonista izango da. Eta, bueno, lehenbiziko galdera, zure lanbidearekin lotuta zuzenean, zu betidanik ez zara izan artzain, baina noizbait hartu zenuen erabaki hori, ezta? Nondik nora hartu zenuen erabakia? Ez dakit erabaki bat izan zen, benetan esaten dizut. Nik garai hartan lan egiten nuen Ika Euskaltegitan, Gasteizen, eta sasoi hartan krisi ekonomikoa zala eta etzala, talde kopurua jaitsi zen, eta hauta beste, ezta. Eta orduan, momentu batian, erabaki nuen eszedentzia eskatzia, eta etxean gelditzea. Eta orduan, ardilanetan eta gazta egiten ikasten. Eta gero ja, eszedentzia horren amaieran, zan zirt edo zart. Edo itzultzen nintzen Euskaltegira, edo betiko utzi. Betiko. Baina gure lan harreman zoragarri hura bukau ingo zen. Eta orduan, erabaki nun, etxean gelditzia, eta laxe. Ez dakit erabaki izan zen, edo patua izan zen, edo biak. Edo danan nasketa, bai. Beraz, lana nolabaite ezagutzen zenuen, ez zan zerotik hastea. Ez, ja, erabaki nuenian, ja, bestea utzikoet eta etxean gelditu, bai. Ezagutu. Ondike, enuke esango ezagutzen detenik. Bai. Eta hasiera horiek gogorrak esan zian. Gogorrak esan zian, nentorren oso seguru zan lan batetik. Seguru esan, oso seguru sentitzen nun neure burua, ikaslekin eta erresa zan, edo niri behintzat erresa egiten zitzaiten, ez da? Baina, hoi da, derrepenten segurtasun hori guztia desagertu nintzen, eta derrepenten ikusi nun neure burua 40 urterekin, atzera inda, unibertsitatetik atea praktiketan hasi lehendabiziko lan horietan sentitzen nun oso sentsazio antzekok sentitzen nituen. Eta gainera nentorren oso egoera eroso eta segurutik. Eta orduan gogorra izan zen, har asko iten nuen, bai. Eta zorionez, ardik oso jatorrak dira, oso eskerronekoak, eta gehien bat pazientzia handia izan zuten nerekin. Ardiek zurekin. Bai, dudaik ez. Bai. Eta nola ikasten da, ezta? Hau da, zuk naiz eta mundua pixka bat ezagutu, zaila egin zitzaizun, ezta? Azkenean egunero zerbait ikasten dalako, edo ez dut zerotik hasi, baina, zerbait, zein dira zure referentzik edo nola ikasten da hartzai izaten? Pazientziaz gain, esan nahi den. Ardien pazientziaz gain, bai. Nola ikasten da, egunero eurekin egon da, eurei begira denbora asko pasata, eta gero, pertsona egokia topatu behar dezu, ez? Eta nik alde horretatik suerte handia izan dut, eskerra eukidet irakasle. Eta oso modu naturalean ikasteko aukera izan dut, ezta? Gero eskerraz gain, niretzat oso referentzia handia, hartzantzari dagokionez, Ekaitz Masusta da, iparraldeko Ble elkartean egondako formatzaile bat, baserritarra, eta berarekin izan da, ez dakit ez, beste buelta bat eman, ez? Eskerraren oinarri horri beste buelta bat ematia, ez? Eta ekaitzen bitartez ezagutzea iparraldeko hartzantza, ez? Ez hartzantza orokorrin, ez. Etxeetan, artegitan, ze hartatzen da, ze iten da. Ardi bat gaixotzen denean, hau gertatzen zako nian bestia, hau ikusten baldin badezu, ez badezu ikusten, ez dakit.
oso bidaia politan murgildu naute bilek ala ere. Eta ikasten oraindik gain. Bai. Eta honek ez dauka bukaiaik. Nik alaxe bizi dut, Ez dakit, hor gure etxea EH kolektiboko partaide da, eta urtero saiatzen gara formazioak egiten, bai, gure artean. Eta azken urteotan, ekaitz egin ditugu formazio hauek, eta gau, juten zea formaziora ikastera, ez dakit, mineraleen eta oligoelementoen eragina ardien bizitzan, ordien osasunean, esne ekoizpenean, eta haurdunaldian eta hauta beste. Eta esatezu, oso ondo, erki, hori ikasikoet, baina horrek jartzen gaitu beste puntu batean, beste abiapuntu batean. Eta hurrena da, horre elikadurarekin jolastea eta ikustea eta analizatzea eta orduan, eta hoin gaudeia, eta horrek gero bere eragina dauke esnetan eta gaztagintzan, eta orduan, eta jarraitzen dut. Baina hori politia da, ez da? Niretzat zoragarria da, ez dakit, beti dago ilusio bat, beti dago erronka bat, ez? Errutina, badakizu zer den? Ez dakit, garai monotonoena, eta ez da, sekula santan, da jeste eta gazta garaia, ez? Egunean bitan jetzi, goizez eta txaldez, eta bi egunean behin gure kasuan gaztain. Eta hoi, otsailen hasi eta uztaila bitarten. Eta gaztan deia garbitu eta ez dakiz zer, eta moldek, eta asko errepikatzen da, hori da, hainbeste hilabetetan horrari zea, txak. Baina egun guztiak diferentek dira, esnea diferente dago, gaztak diferente ateatzen dira, artegian zeo zer gertatzen da, batek ez dula burua sartu nahi, bestiak ez dakiz zer, beti dago zeo zer. Hori da ederra, ez? Bizidunekin lan egiten dunak hori dauke, ez? Beti dago bizi. Eta naiz eta printzipioz eta kanpotik ikusita gauzak oso errepikakorrak diren, benetan, nik ez dut sentsazio hori behintzat. Entzuna dizut, beste elkarrizketa batean ere, zure zeregina edo, eta lehen sektorena, eta kasu honetan hartzainena, elikadura, ezta? Elikagaiak sortzeak direla, ezta? Zein da zure urteko lan esan duzu gaztagintza, da zati handi bat, beste izango da pentsatzen haragia edo? Arkumia. Ezta? Arkumiak, ezta? Bai. Piskat urtea nola banatzen da, ezta? Artegi batean, zuen kasuan, zuen lanean? Bale, ez dakit nahi badezu, hasiko gea oin gauden sasoian. Bai, eta da erditze garaia. Eta oin ari dira arkumiak jaiotzen. Arkumiak jaio. Eta batzuk jungo dira hiltegira, eta hiltegitik jendearen platereta. Eta sabelak bete, eta modu osasuntsuan eta osasungarrian, bai. Arkumeak hiltzen ditugunean, arkumek ez dute esneik edaten, orduan esne hoi guk aprobetxatzen dugu gazta egiteko. Eta gazta horiek, guk esne gordinakin egiten deulan, eta gutxienez 2 hilabetez egon behar dute gure gaztakamaran. Eta handik aurrera, berriz pertsonen platereta eta tripak betetzea, eta jendea bizirik mantentzera, beste baserritar, munduko baserritarrek egiten duten bezala, ez da. Eta horrela pasatzen dugu, lehen esan dudan bezala, uztaila bitartean. Tarte horietan bestelako lanak ere badaude, belarrak egin behar dira, oin neguan jaten ari den belar horiek, ekainan, uztailan, traktorea ondatzen ez bada beti ere. Eta behin uztaila helduta, ardik nekauta, eta gu ere bai, eta orduan jesteari utzi, poliki, gero eta gutxiagotan jetzi, eta gero oporrak.
denontzat. Ondo, zirrifarra. Bai. Deskansoa beharrezkoa da. Bai. Eta orduan ja ardik mendira, eta normalean abuztuaren hasieran ahariak botatzen ditugu hartaldea. Ordura arte, aparte egon dira. Eta abuztuaren hasieran botata, batzuk ardi batzuk egongo dira ja pres, berriz nahi gelditzeko, beste batzuei kostatuko zaie gehiago, eta 5 hilabeteko epea pasata, berriz gaude hementxe. Sasoi hontan, erditze garaian. Zikloa, ez da? Bizitzaren zikloa esango nuke baita ere, ez da? Guztiz lotuta dagoela. Bai. Guk aukera izango bagenu, hala ere, izango genituzke arkumek martxorako. Udaberriarekin batera. Orain izan beharrean, udaberriarekin. Eta hau... Seguru ere, naturarekin bat egiteko. Eta baliabideak, naturak eskaintzen, oin ez dago belarrik. Eta aldiz, ardilek, euren egoera fisikoagatik, hau da, erditzear dauden ardilak, horrek behar du janaria, behar du. Eta orduan, onduin behar deu, eta oin eman zera ez. Eta beranduago, izango bagenitu arkumiak, kanpuan belarra legoke. Behar bada lagundu beharko genileke, baina beste modu batean. Baina horrek suposatuko luke uda osoa pasatzea ardilanetan, gesten eta gaztainen. Eta hemen azaltzen da beste elementu bat, da familia. Eta umeak tartean daudenian, hori komplikatu da. Bai. Beraz, oraingoz? Oraingoz, holan. Zikloa horrela gelditzen da. Urtarrilean, datoz arkumeak, eta horrela gelditzen da. Eta, arkumeak, ardiak, hitza dagoeneko ja, aipatzen dezunean, eta nik aipatzen duenean, ja, begiak dir jartzen zaizkizu, Josebe. Bai. Badakit, hau ez dala bat ere galdetzen, hau ez da galdetzen, barkatuko jasua trebentzia, baina, zenbat ardi dituzu? Une honetan, nuke jakingo, arkume asko dauzko. Ez, baina ardi eta harin artean, oin izango ditugu 167. Eta hau oso pentsatua da. Hori da, hori galdetu nahi nintzen. Bai, hau pentsatua da. Zan nahi dut, guk etxean bigea ardilanetan, eta gaztandegian, eta bai, umek laguntzen dute, asko laguntzen dute, baina eskola dakate, euren bizitza dakate, eta ardura guria da. Eta orduan, ardi gehiago izango bagenitu, ezingo genituzke zaindu behar bezala. Gainera guk ekologikoan egiten deulan, eta ekologikoan lan iteak ez du aparteko ezer eskatzen. Eskatzen du atentzioa. Eta denbora eskaintzea ardiei begira egoteko, ikusteko hartaldian ze gertatzen nahi dan, nondik noa dijon, zeatik, eta hori ardi gehiagorekin guk ezingo genukein, inundik inoa. Hau, ez dakit, nolabait, pertsonen neurriko hartaldia da. Eta batzutan, garaia zein dan ez gea ailegatzen. Eta nahiko genituzke gauzak, hobeto egin eta patxada handiagorekin, baino gure tamaina hauxe da. Eta hori ardiei dagokienez, baina gazta daukeun tokila. Bizigean tokilan, eta ezingo genuke gehiago ekoitzi. Tokirik ez daukeulako, baina gero nun saldu. Eta arkumekin gauza bera, arkumekin gauza bera. 200 bat arkume izango ditugu. Urte bakoitzian. Arkumeak saltzia ez da bate xamurra. Eta guk argi daukagu,
gure etxean sortzen dan janaria, gure herrikidentza da. Guk ez deu gazta iken Bartzelona behaltzeko. Ez, han badaude hartzaiak, euren funtzioa da. Euren lurraldea kudeatzea, euren herria elikatzea. Guri hause, hause. Eta orduan, hasiko bagina gazta gehiago iken, akabo. Ez, hasi beharko genuke. Eta gainera ez deu saldu nahi, ez dakit. Horre EH kolektiboaren barruan oso argi daukagu. Supermerkatuk ez dira pertsonen neurriko espaziok. Orduan, dana txikitasunean. Oso ondo pentsatua eta neurrituta dago. Bai, eta lehen genitu 150 ardi, baina hor beste erabaki bat hartu genuen eta izan zen. Hemen hartzantza munduan, naturatik aldentzen junda ekonomiari begira, ez da. Eta orduan, zuk ze behar dezu, ez nia, ez da? Barkunia, etxerako bada ere, aparte euki, zereala eman, eta amaren esneoi, arkume horri dagokilona, zuk gazta itxeko, eta gazta. Eta gu gurpil hortan ginen sartuta. Baina ikusten genuen, azarkuma horiek ez dela ondo. Makal, gehiago parasitatzen zian, eta orduan hor erabaki genuen. Hemendik aurrera, hau izan da, hori da, oin dela, 3 urte erabaki genuen hoi. Arkumak beti amakin euki, eta esnek litro kopuruan jaitxiraik ez izateko, ardi gutxi batzuk gehiago utzi, etxerako, holan gu, esne litro kopuru bera, eta azarkumak beti amakin. Baina hau katia da, katia da, bai. Beti ere ardiekiko errespetu handiarekin, hori da, ez da? Bai, ez dakit, orokorrian gizakiak iruditzen zait funtzionatzen dula edo funtzionatzen deula ustiaketarako filosofia eta ikuspegi batetik, ez da? Hemen lur zail bat dauket, ze atera aldi jot. Eta ardiei, ze atera aldi jot. Eta da, atera. Eta ez gara konturatzen, ateratze hortan, gu ere ustu iten gehala. Eta ardiak ondo ez badare, alperrik botako ezu kimika, kimika botako ezu, gure kasunez, nahi ez deulako eta gaina ekologikon lan iken deulako, ez da? Baina hor arazoak izango dituzu. Arazoak izango dituzu. Ardik, 3. urterako agian hiltzen hasiko zaizkizu, edo nik ez dakit ez. Eta eurekin bizigea. Ni hartzaia baldin manaiz da, haiek hor daudelako. Bai. Eta ikuspegi hori, iruditzen zait, ezin deula galdu. Ezagutzen dituzu? 150 marrak? Batzuk bai, Batzuk bai. Oie, izen ez diezu jartzen? Batzuk bai. Batzuri bai. Batzuei egoerak sortzen zaizki. Bai, batzuei, bai. Baina, lehen esaten izuna, ez? Ardi asko ez izate horrek baditu bere abantaiak. Eta badauka bere arrazoia. Tarduan, aurrekon, atzo, egon nintzen pentsatzen, ostras. Gaur erditudan ardi hau, nire eskuetatik pasa zen. Eta holan, ardi guztiak, jaio dira etxe hontan, eta banan, garbitu ez dakiz zer, amaren errapian jarri, eta erra da. Zergatik maite dituzu hainbeste ardik? Ez dakit, baina oso zaila izango litzateke nitzat, ardipe bizitzia. Bai. Gizarte honek ere artaldea nahiko gaizki ikusi izan du, ez da? Artaldea, ardiak ere. Bai. Ardiak ere fama txarra, azkenian dena jarraitu iten dutenak edo. Bai, baina behar bada, taldeari ematen zaion, eta kentzen zaion garrantzia, taldea babesa da. Eta beldurtiak garen ontzat, babesa importantia da. Eta ardila belarjalia da, eta haragi jalez beteta dago mundue. Orduan, karo. Hala da.
Bai, ez dakit zeatik, eta gaina amorratzen naiz, ez dakit, beti gauza txarri buruz hitz egiteko, ardia jartzen da paradigma bezala, eta artaldia, eta ez dakit, eta taldia, ez dakit, pertsonak zer gea ba, taldeko gea, ez? Pertsonak behar ditugu, ardik ez dira indiferente. Nik uste, alare, ardi beltz gehiago dola, artaldetik kanpo, barruan baino. Bai, seguro ere. Tokatzen dira. Beltzak ere tokatzen dira, ez da? Badituzue beltzak ere? Bai. Zergatik gertatzen dela, beltzak, noizian behin? Bitxia da, ez dakit. Hau guk ariak ikartzen ditugu, baina ez dakigu. Bueno, eta arien kontrola erresago da ematia, ez? Baina ez dakit. Oin bat daukagu. Guztiz beltza dana, gaua du izena. Itzu politxa. Bai. Bai, bitxia da, aurrekon Extremadurako mutil baten liburua irakurtzen, hango ardik, oin dela ez dakit zenbat mende, denak zian beltzak. Eta artile txurila baloratuagoa zalako, egin zen aukeraketa genetikoa. Eta oin xelebrea da beltza topatzia. Etekina, beti. Bai, hoxe. Etekina. Eta zer behar du, zure ustez, daukazun esperientziakin, hartzai batek, hartzai izateko, on bat izateko? Ze zaugarri? Zuk esango diazu hori. Edo hartzai izateko ze zaugarri behar diala usten dezu? Ez dakit, niri iruditzen zait, sentsibilitate behar dela. Orokorrian animaliekin lan egiteko, landarekin ere bai, baina iruditzen zait sentsibilitate behar dela. Patxada behar dela, eta patxada izateko artaldearen neurriak ere bere garrantzia du, baina patxada behar da, ez dakit ez, artaldian murgiltzeko, eta horreon. Eta lehen aipatu dizudan ikuspegi hori. Ni honen parte naiz, ni artalde honen beste figura bat naiz, beste elementu bat naiz, baina artaldia ondo ez badao, nien naiz ondo ongo. Eta nik uste, orokorrian, ez dakit ez, ez dakit industriak izan duen garapena Euskal Herrian horrekin loturei dauken, ez dakit, baina ez gaude sintonia hortan, ez? Eta animaliak nola tratatzen dian, ez? Batzutan ikusten da jendia nola tratatzen duen ganadua, eta ez dakit, ez? Berra da, ez dakit. Eta zuretzat zein da lanik politena? Zer da gehien gustatzen zaizuna? Badakik guztia gustatzen zaizula, batzutan nekosoago, beste batzutan baina, zer da gehien gustatzen zaizuna? Enuke jakin. Ez nuke esango. Ez, batzutan, baina zuk zena jau ezu, ardikin neon edo gaztain. Hori da, adibidez. Kontxo, nik bilak nahi ditu. Karo, baina, eta gainera, baserritar txikilok hori behar deu, zikloa itxi. Ez da, guretzat elitzake bideragarria izango, adibidez, artaldia euki, arkumiak saldu eta esneare bai. Eta ez da, esnia erosi, eta gaztain, ez dakit, gauza asko geldituko irateke bidean, bai, nik bilak behar ditut. Bai, bilek bat egiten dulako, bai. Asko, oraindik pentsatzen dut, artzainaren irudi oso, ez dakit, pasatakoa izango duela, ez da? Zuko adibidez, esan dizu, euskara irakaslea izan zarela, eta gainera dibulugatzaile ere bazara. Esan nahi dut, zure berri ere izaten dugu, bai hainbat artikuluren bidez, bai Txiolandian, ez da, Twitterren bidez ere, zure lana gerturatu egiten diguzu. Eta zergaitik egiten duzu hau pixka bat? Bueno, ni ez naiz divulgatzailea. Divulgatzailea da Nagalarraga, da Uxune Martínez. Baina norberari ez da izan behar, zientifikoa, divulgatzeko. Ez, baina, ez dakit, iruditzen zait, ez dakit oso ongi nundi noa etorri da niroia, baina iruditzen zait, banatu egi bizi gehala.
nik ez dakat arrastoi peskalian ze muitzen dan, ez dan muitzen. Nik batzutan, ez dakit, hiriburura jutea tokatzen zaitenean askotan, bazterrera bitzen dira esan nahi, bino, zertan nahi geha, ez? Gizakilok, ez dakit. Baina, gau, ni konstiente naiz, ona etortzen dana, edo zea, parezioan zeako geldituko gala, guri behira, gure bizimodua ezagututa, ez da? Eta hori alde batetik, zubilan hoi eiteko, ez? Gu oso isolaturik bizi gara hemen, eta jende askorentzat oso, ez dakit, jendeak eluke asmatuko hemen zer da hon, ez? Eta garrantzitsua iruditzen zait, ez? Hain lurralde txikian, ze bizimodu ezberdin muturrekok izan daitezkenak, ez da? Hori bat. Eta bestea, iruditzen zait, elikaduraren boterea kendu indigutela. Edo oparitu indeula. Ez dakit, behar bada oparitu indeu. Baina ez dakigu ze jaten deun. Ez dakigu platerian daukeun horren atzian zer da hon. Ez dakigu, ze eskuetatik pasadan. Zenbat kilometro edo ez kilometro indituen. Ez dakigu pertsona horiek ze etxetan bizi dian, ze lan baldintzak ituzten, famili dakaten, ez dakit ez, ez dakigu ezer. Eta ez dakigu gure gorputzean ze sartzen ari garen. Ez dakigu, eta hortako eskubide daukegu. Eta eskubide horrek aldi berean dakarkigu ardura. Ez dakit... Eta zu saiatzen zea, pixkat, zubiak eraikitzen. Bai, baina oso... Batzuntzako baliogarria da. Bueno, ez dakit. Eta bukatzeko, ze denborak ies egiten digu, betetzeko gelditzen zaizun ametxe badukazu? Honi? Ez. Buruan? Ez dakit, ez. Zoriontxua zarela esan genezake. Bai, ni posibizi naiz. Hori, norbaiti hori erentzutearen gauza handia da. Bai, ni... Ez dakit, enuke nahiko beste inuneon. Enuke nahiko beste ezerrekin. Ez dakit nola... Ez dakit, agian pentsatu beharko genuke, edo tarte bat eskaini, hausnartzei. Nik mundu hontan zertan nahi naiz. Pozik nahon tokian, egiten deten honekin, edo... Eta nik ez dut beste... Nahi nuke hobeto egin. Eta horretarako ikasteko gogua eta prest. Baina enuke beste lanbideik nahi. Eta ez beste ezer. Ez, hemen ondo. Bueno, justu, mira, bukaera borobilagorik ezin da eduki. Mila esker, Josebe, plazer bat izan da. Zurekin sutondoan, orduak eta orduak emateko moduan gara. Mila esker, txapera animatzeagatik eta laster arte. Bai, ongi bizi. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.